Pasaian 1987an abia puntu du gaurkoan Alabedi Irratiaren estudiotan daukagun taldeak. 35 urteko ibilbidea daukita, pasaden azaroan, 2023an, esnatzean, bere 8. estudio lana kaleratu zuten Urtz Pasaitarrak. Diska, Sestaoko Polo Sur estudioetan grabatu zuten, eta taldean, jada, bere aurkezpenean sartuta dago, Bilbon, Madril eta Donostian emandako kontzertuetan. Esnatzen diska, 7 abestiz osatuta dago, eta bertan, taldeak soinu elektronikoetan ausartu da. Arratsaldeon, Xabi. Arratsaldeon. Bueno, hemen esan bezala urtzen abeslari Xabi Kamarero dugu, eta, bueno, elkarrizketarekin hasiera emateko, elkarrizketari hasiera emateko esnatzean. Lokarturik geuden, akaso? Bueno, jaiotzen garen momentutik esnatzeko momentu desberdinak daude, ez, pertsona bakoitza, bere ritmoan, aurrak garenean, batzuk askar konturatzen dira gauza askorekin, eta beste batzu behar dugu denbora gehiago, azkenean norberaren esperientziaren arabera eta bizitzaren momentuaren arabera esnatzen goaz, ez? Konstiente izaten gea bizitzan zehar eta ikasten goaz. Eta, bueno, bai egia da azkeneko urteetan gertatu diren gauza askorekin, ez dakit. Batek kuestionatzen ditu gauza pilo bat, eta azkenean konturatzen zera, esnatu arazten dizu horrek igual, ez, ikustean, ez dala dena pentsatzen zenuen modukoa. Ez dakit, munduaren ikuspuntu bat erausi da, edo erausi zaizu, ez dakit, nondik abiatzen da esnatzean, edo hori, kontzientzia hartzearen gauza? Bueno, ez dakit, iruditzen zait, azken aldian mundu globalizatu honetan sortzen ari direla behar ez ditugun behar asko gizartean pertsonetan, ez? Badirudi teknologikoki eta oso aurreratuagoa zela, eta iruditzen zait, benetan behar ez ditugun gauza asko egitera behartzen gaituztela, eta iruditzen zait beharko genukela gehiago konektatu barnean gu pertsona bakoitza garenarekin, eta ez hainbeste erantzunak bilatu agenda guzti hauetan eta eskaintzen dizkiguten edo eramaten gaituzten bideoiekin, ez? Eta lan hau esan dezakegu dela pixkat barnera begiratuta egindako lan bat, kanpora begiratuta egin baino. Eta erantzunak eta gure barnean ere sentitzen dugunaren arabera eta hori kontutan edukita informazioa bertan lortzearen inguruan, ez? Gero, edukiaren aldetik hitz egin da, zuen azken diska duela 4 urte kaleratu zenuten, Zabaldu ateak, 2019an. Bai. Eta 4 urte hauetan zehar, musikan ibilbide berriak hasi dituzela badirudi, ez? Adibidez, sinte eta elektronikan sartuak zarete. Bai, beste grabaketekin konparatuta, diska honetan badago ezberdintasun berezi bat, da, diska grabatu dugula ensaiatzen dugun lokalean bertan, eta bertan Dani gitarjoleak bere estudioa badu, Polo Sur estudioa, eta oso lan mimatua izan da, oso poliki egindako lana izan da, izan dugu esperimentatzeko aukera ere, herramienta desberdinekin jolasteko, eta zentzu horretan, esan daiteke, taldearen inertzia hori eta taldeak eraman duen guzti hori, horri elkartu zaiola, gaztetasuna, belaunaldi desberdinak daude taldean gaur egun, eta pixkat soinu eguneratuagoak, eta lifting moduko bat egon da hor taldean, eta horre Daniren lanak garrantzia handia izan du. Gauza da,
Hori, ikuspuntu berriak edo musika ulertzeko modu ezberdin hauek, ze kutsu berezia edo ze ematen diote urtzek ez eukaten ze lortzen dute? Bueno, Ez dakit, nola sentitzen duzu sortu duzuten musikan hori lortzen dena edo transmititu dezakezuna? Ez dakit, hori kreatiboki ze dago berezi? bueno, azkenean evoluzio bat da, eta beti oso irekiak egon gera hasieratik, estilo desberdinak jorratu ditugu hasieratik, eta gaur egun, diska honetan, beste pauso bat besterik ez da izan. Azkenean, ni beti oso irekia egon naiz, ideia desberdinetara, eta oraingoan sortatu da hau, beste giro ambiente desberdinak sortzeko, herramienta desberdinak genituen, eta garrantzitsuena da esentzia mantentzen dela, eta sukaldean batzutan erabiltzen diren bezala espeziak eta holako sagaiak, aurkitzen duzunen espezia berri bat probatu egiten duzu, betidanik egin duzun plater horretan, eta batean aurkitzen zera, beste bide hauek ere interesgarria dira. Eta nire kasuan, asko ikasi dut, eta honetan bereziki, eta musikan beste herramienta edo trikimailu gehiago erabilitu agian, baina beti ere garrantzitsuena azkenean abestian ez dago guzti horretan, hori da, orkesteko modu bat, baina garrantzitsuena da, nire ustez, abesti hori hutsean, gehienetan abestiak sortzen dira, ahots batetik, edo letra batetik, edo ahotsa eta gitarra, oso zentzilloenetik izan daiteke abestia, eta gero hori jantzi dezakezu gehiago edo gutxiago ingrediente desberdinak erabilita, ez? Baina ez dira beharrezkoak, baina beste aukera bat da, lan bat garatzeko orduan. Aprobetxatuko dut aipatzeko, mendugun Xabi Kamarerorekin batera, urtzen Dani Vicente, Jorge Sánchez eta Ander Hurtado de Saratxo daudela, eta justo ingredienteen edo abestien sorrera honetan, pixkat, laurok nola moldatu zarete edo nola landu duzue diskaren sorrera? Esan duzu hori Polo Sur estudioetan biltzen sinatela, eta hasieratik hor entzaiatzen jun zaretela. Ez dakit, konta eguzu pixka sorrera prozesu ontaz edo... Abesti batzuk sortu dira, melodia batetik, eta melodiaren inguruan jungea jorratzen ritmoak, edo normalean beti batek eramaten du ideia bat, eta gero bakoitzak bere instrumentuarekin aberastu egiten du, bere esperientziaren arabera, bakoitzak ematen duen honena, ez. Beste abesti batzuk sortu dira letratik hasita. Zetxi adibidez abestia, letra Iñaki Lazkanorena da, eta horren inguruan gero melodia sortu zen, eta gero elkartzen garenean, pixkate juten da gorputza hartzen abestia, ez. Beste batzuk, ritmotik hasi gara, struktur bat zegoen, eta hor melodia garatzen joan, eta gero elkartzen ginenean, ella horre dena osotasunean. Dena den, nola, estudioan izan dan, hasieratik desberdina izan da grabaketa hau, izan da lokalean lanitea bezala, baino nera berean soinua diska bat izango balitze bezala. Orduan, direktamente ordenagailua maila bertan zegoen eta grabatzen joten ginen, gauzak kentzen jartzen eta esperimentatzeko aukera gehiago izan dugu. Pixkat lana edo musika sortu ahala hori gordetzen jun zarete eta hor pixkat artisauak bezala, ez? Kendu jarri... Bai, eta probatzen, izan dela, probatzeko modu oso errazaz, batzuetan ideiak buruan eramate dituzu, eta gero edo lokalean lantzen dituzu, eta gero estudiora zoa zenean, badira, zenbait gauza, lokalean zenuenarekin igual
oso eramangarria ez dena, edo estudioan sortzen dira, lokalean sortzen ez ziren zenbait gauza, ez? Hau izan da pixkat, hola zuzenean ja entzuten genuen diska nola izango den, ez? Eta, bueno, izan da beste esperientzia bat, desberdina, erlojuari begira egon beharrean ere, patxadaz hartutako lan bat, eta... Hor, normalean estudio batera zoazenean, estudioa kontratatzen duzu hainbat ordu, lan batekin zoaz, hori, bueltak eman alzaile, baina abesti bakoitzari, baina azkenean atera barzara hainbat ordu pasata. Eta orduan, pasada duzue presiori gabe sortzen, hori, suposatzen du, ja, lan bat kontente gotera arte zeneukaten abestiekin. Bai. Ideia zan, abestiak ja jorratuta eta ja osatuta egon arte, zerbait politia guretzako, ja, zeozer interesgarria sentitzen genuela bat zegoela, momentu horretan erabaki genuen kaleratzea, ez? Baina bai, horrela izan da. Eta hildo honetan, nola baldintzatzen du, laguntzen du, berez, Dani Vicente, zure taldearen gitarra jolea, ez da? Bai. Ekoizla ere esatea, eta, lokalean estudio grabaketa estudio bat eukitzea. Izan da oso erosoa. Niretzako izan da gozada bat, nahastu eginda, entsaiatu eta grabatzeko momentu horiek, pixka bat nahastu egin dira, ez? Eta Danik kasu honetan, diska honetan, lan handia egin du, produkzio mailan batipat, gero berak lan handia egin du ensaioaz aparte, eta horre egon da produkzio lan oso handia, eta abestietan igerri egiten da. Ze uste duzu, beste diskoekin aldeatuta, Daniren lana ekoizle bezala, ze puntu aldatzen du, edo ze ez dakit balio erantzia esaten da azken aldian asko. Baina, bati bat soinuaren aldetik. Soinuen aldetik, sintetizadore munduan bizka bat gehiago sartu gara, beste diska batzutan izan da sutilago, ez, hor bat zeuden, zenbait soinu, baina beti ere beldur pixka batekin, volumena hor nahiko fondoan zeuden, eta orain agian kaleratu egin dira gehiago entzun daitezke, eta soinuari, bere garrantzia ematen diot, baina, azkenean abestiak dira garrantzitsuak. Bai egia da, atentzioa deitzen duela, beste atmosfera bat sortu dugulako, ez naiz eta gitarra elektrikoak eta melodiak eta hor mantentzen diren. Baina, ausartu gera honekin, eta, ez dugu betiko estrukturak edo soinu motak eta egin beharrean pixkepita bat gehiago ausartu gera, eta beste pauso bat besterik ez da izan. Baina lan handia duen pauso bat horatzean, azkenean soinu guztietan giro desberdinak sortzearen horretan orekak eta badu bere lana, eta oso erresa izan da, Danirekin lan egitea, dena elkarrekin komentatzen genuen, eta kendu dezakezu jarri, eta froga desberdinak, bera modu honetan horrela, izan da kurioso, etxean egotea bezala. Suposatzen dut, azkenean prozesu guztia errazten duela, ez? Ekoizlea etzen eukitzea, eta gainera zure abestiak direnean eta mimo handiz begiratzen duzu, eta azkenean saiatzen zea, detaile guztietan horre fijatzea, ez? Azkenean abesti bat sortzen duzu, eta gero beti beste teknikari baten eskuetan utzi behar duzu lan hori,
eta orain arte beti horrela egin dugu, baina, bueno, kasu honetan, teknikaria taldekidea da ere, eta orduan, maitasuna handiz, eta ez dut esaten beste teknikari eta estudiotan ez dala horrela izan, baina zurea denean abesti bat, eta, aukera hori izan da oso kuriosoa, eta bai, egon dira momentu oso politak, gu bai hitzekin eta bai abestiarekin espresatu nahi genuena, lortu dugu ere soinuekin espresatzea, ez? Portadarekin ere bilatu duguna, portadarekin saiatu gea, dizkan barnean zegoena espresatzea, bai hitzetan, bai musikan, eta pentsatzen dut, produkzioan ere, produkzio lan horretan ere badagoela kutsu hori, ez? Nasketak eta produkzioa egiterako orduan, ikuste danik ere bilatu duela espresatzea, diskaren orokortasun horretan bilatzen genuena. Interesatzen zait portadera esan duzunare, portadari buruz esan duzuna, ez da lehen aldia egiten duzuela, ez? Uste dut, beste porta batean, bihotz bat zintzilik zegoela edo bihotz bat... Osea, egin duzuela, ez? Portadan barruan zegoenari buruz hitz egin. Portadan... Ez porta honetan, aurreko portadaren bat, ez du gogoratzen dizka, baina... Barrukare... Bueno, bai, zabaldu ateak abestian adibidez bai, zerikusia zuen, bai, barruko abesti baten gaiarekin, eta bai, eta honetan esan daiteke igual orokorragoa dela, osea, uste Josu Torrealdaik egindako portada honetan labur biltzen dela, zazpi abesti hauetan jorratzen diren gaiak, eta, behintzat hori ahalegindu gera egiten, ez? Baina bai lotura bat bilatu dugu portada, diska, abestiak, melodiak eta hitzekin, ez? Eta, nahi genuen badenak zentzua izatea eta alik eta portzentaia handienean, ez? Lan borobila egitea, ez? Oso gustora gelitu gea, bai, oso pozik nago emaitzarekin, taldea orokorrean oso pozik gaude, eta bai, eta gero gaurten ere viniloan atera dugu lana, eta viniloan azkenean ez dakit, berreskuratzen dezu pixka bat lanak duen garrantzia, ez? Bai tamainagatik, portada ikusterakoan, besta, gure lehenengo bi diskoak izan ziren viniloan, kaitzaren garrasia eta hautsa astinduz, eta berreskuratu nahi genuen pixka bat sentsazio hori, ez? Hore, azkenean LP, vinilo batean, bai tamainagatik, testura, plastikoak entzearena, irekitzea... liturgia dauka, ez? Bai. Musika entzuteko beste modua da. Bai, eta azkenean nik dudan oroitzapena da, leno disko bat eskuartean zenuenean ematen zenion garrantzia handia, eta entzuten zenun 20 eta 2 eta 3, eta diska zabaldu, eta materiala, eta usaia, hor zentzuak badirudi daudela oso topera, ez? Eta... Bai, pixka bat, komentatu duzuna, ez? Azkenean artetik, lana bere alderdi artistiko hauka, baina artetik, gero musikalki ere, eta viniloak agian hori erresten duela, ez? Bai. Garrantzi ematea, bai musikari, bai arteari. Bai, hori da, hor lan bat badago, eta badakigu, Durangon azokan egon ginen, eta jendeak esan entzukun ni viniloa entzuteko digitalean entzuten dut gehiago, baina portada hori gustoko baldin baduzu, taldea gustoko duzu, balio dezake auki baten moduan ere erabilializateko, ez? Horrez dago bakarrik musika, ezuk esan duzu moduan. Azkenean beste artean espresio bat, marrazkiaren bitartez, kasu honetan, eta beste zentzu bat hartzen du guztiak, ez? Azkenean gehigarri bat da, eta gehigarri horri garrantzia eman nahi izan diogu. Lehen lokartuta egotari buruz hitz egin dugu, kontzientzia hartzeari buruz ere hitz egin duzu, Xabi,
Baina diskan ere, diskan bere alderdi emozionala dauka, ez? Ez da mutzeaz, hitz egiten duzu asko, edo etxipenari uko egiteaz, damua alde batera usteaz. Bai, azkenean pertsona guztiok bizitzen ditugu esperientziak, eta bueno, demorarekin, konturatzen zea, oain zauden lekuan egoteko, bizi izan dituzun esperientzia guzti, igual beharrezkoak izan dira, ez? Orduan, eta esperientzia horien barruan, badira esperientzia politak, beste batzu dira latzagoak, tristeagoak edo laiagoak, baina, nik uste dute garrantzitsuena dela, ez dakit azkenean konturatzea, guzti hori alik eta ez dakit bakoitzak baditu bere esperientziak denak pertsona bakoitzaren bizitzan, bakoitzaren esperientzian arabera modu batean edo bestean eraman behar dira. Eta erabakiak hartzen dira momentu horretan uste duzulako erarik egokiena delako, batzutan ez da azertatzen, ez? Baina, bai aurrera jarraitu behar dela eta zuloan edo zaudenean, hortik alik eta askarren irtetea eta bakoitza bere erramientak dituela, hori lantzea, ez? Prozesu honetan, aurrera jarraitzearena, ez da butzearen prozesuan, edo etxipenari esetziaren prozesuan laguntzen aldu musikak? Nik uste erramienta oso polita, oso ederra dela. Eta, musika izan daiteke erabiltzen den erramientari garrantzitsuenetakoa, jende askorentzako, ez? Uste, pertsona bakoitzak bizitzan zehar aurkitzen dituela erramientak, eta garrantzitsuena dela zenbait erramienta eukitzea. Osea, modu batean edo bestean hori ezagutzea, bizitzan zehar erabili alizateko, ez? Nik uste eskoletan eta olako erramientak gehiago erakutsi beharko liratekela bizitzan zehar erabili alizateko. Eta ez beste kanpoko norbaiten beharra edo behar hori sortu baino, ez? Osea, erramienta horiek azkenean norberaren barrenean baditugu batzuk, eta beste batzuk ikasi beharko genituzke, eta badira ikasteko. Nik uste badugula horre altxorra handi bat, norberak barruan, eta erakutsi beharko liguketela txikitatik altxor horiek erabiltzen eta bizitzan zehar erabili alizateko. Uste duzu adierazpen edo barnetik gauzak adierazteko fakultatea falta zaigula edo badago jendea sortzeko grin handia daukana. Eta beste batzuk agian ez dakit, esaile olaz dinamizatu, esaile aurrera bota edo esaile ez dakit ilusionatu. Nola ikusten duzu? Nabarizut hori, agian animatu behar dela jendea sortzeko. Edo zer, osea, gauza txarra, gauza onak, bakoitzak nahi duena edo lortu alduena. Nik uste sortzearena oso garrantzitsua dela. Batek sortu dezake, sukaldean janari bat prestatzen ari zarenean, horre sortzeko aukera piloa dago, eta esperimentatzeko, eta bakoitza bere arloan. Nik bai iruditzen zait, gaur egun informazio gehiegi dagoela uste dut, eta leheno esan dudanean iruditzen zait behar asko sartzen dizkigutela, esanez, mugikorrarekin edo adibidez, badira gauza oso interesgarriak, edo komunikatzeko, edo gauza interesgarri asko, baina gero ere badago informazio pilo bat beharrezkoa ez genuke
ez duguna, baino erabiltzen duguna, ez? Azkenean, hainbeste informazio eukitzea, horren nik uste dut sortzeari ere batzuetan igual itxi egiten dizkiola ateak, ez dakit. Irutze zaite lagungarri bat egon barko litzakera sortzeko prozesu horri indarre emateko, ez da zuzan dazun moduan, da sortzeko prozesu hori, beraren bizitzaren momentuan izan daiteke oso modu desberdinetakoa, ez? Bai, justo larun bat honetan lagun batzukin hitzaiten nengoen, eta justo lagun bat Euskadiko Orkestan jotzen du, eta ez dakit, hasi ginen musikari buruz hitzaiten sortu, ez sortu, eta karo, nik komentatzen nuen, abesti bat sortzea ez da saia. Osea, edonor bi akorde batu alditu, melodia bat egin, eta segurenik oso txarra izango da, ez? Baina, edo ez. Baina gero, azten zara, ez? Suposatzen dut, zure, taldearen ibilbidean hori bizi izan duzuela, ez? Hasi zinen eta zineti 2007 pasaian, onaino, pues nola aldatzen di joan sortze prozesua, eta nola zuk bai, ikasten duzun, edo bai, domeinatzen duzun gehiago, ez? Bai, pero gero ere behar hori mundu guztiak ez dauka. Orduan, badu jendia igual sortzeko behar hori baduena, beste batzuk igual beste gauza batzutan pentsatzen daude, edo beste gauza batzuk behar dituzte, eta beste modu batean enfokatzen du, ez, bere bizitza. Egu abestiak sortu genituenean, lehenengo gustatzen zitzaigun musika eta entzuten genuen, eta bertsioak egiten genituen. Eta konturatzen zarenean zure kabuz ere egin ditzazkezula gauzak, eta sinisten zoaz, ez, zure buruan ez zatezu, ostras, guk ere egin ditzazkegu gauza politiak, eta hor murgildu ginen, eta gure lehenengo maketa grabatu genuenean konturatu ginen, zegoela jende bat, egiten genuena gustoko zuela, baino gustoko zuen, guk gustoko dugun zerbait egin genuen, egin ondoren, ez? Ez dakit, gero jendearekin konektatzearena eta hori ia desberdi beste gauza bada, ez? Baina, batek konfidantza eukitzea dituen ideietan eta frogatzea eta esperimentatzea eta ausartzea nik uste oso garrantzitsua dela. Barne begiratzea, ez? Bai, azkenean inspirazioa eta bizka bat ere barnera begiratzea da, eta zuk dituzun ideia horietan eta besteek zurekiko esaten duetena kontutan euki beharrean, zuk benetan zuregan dituzun sentsazio horietan sinistea, ez? Eta gero hori ideia guzti horiek espresatu daitezke, musikaren bitartez, marrazkiaren bitartez, idazten, dantzaren bitartez, edo zein gero espresatu daiteke milaka modutan, ez? Baina bai horrek laguntzen duela norberegan sinisteko eta ikusteko, gai naiz hau egiteko, eta hobeto okerrago, baina bintzat, denok dugu zerbait gustoko eta horri eman behar diogu indarra, garrantzia, ez? Pixka diskaren edukiekin jarraituz, ez dakit, sentsazio eman dit, diskan mesfidantza pixka eta adierazten dela, baina aldi berean mesfidantza hau baikortasun batekin doala. Ta ezin direla ulertu bata bestea gabe. Ta esango dizut, abesti baten esate duzu, ez diezaguzue gezurrik esan, guman neiatuz eskutuan. Baina aldi berean, gero, berriro egingo nuke berriro, damuari buruz, ez damutzari buruz, diar duzu, lehen esan duana etxipenari buruz itzenten duzu, etzitzari buruz. Orduan, hori, ulertu daiteke mesfidantza, gure testuingurarikiko mesfidantza ukitzea, gauza batzuekiko, baina aldi berean baikortasun aktibo bat ukitzea? Edo, ez dakit, agian gomendagarria da, edo nola ikusten duzu hau? Nik uste dut, azkenean, konturatzen zarenean, zure txikitatik kontatu dizkizuten historio asko, ez direla kontatu dizuten moduan,
edo komunikabideetan askotan entzuten diren gauza asko, ez direla uste zenuen moduan, eta pues bueno, azkenean erortzen zaizkizu hor, txikitatik igual zenituen zenbait egiak edo erreferenteak edo, ez? Eta bueno, orduan horretaz ohartzea ikuste garrantzitsua dela, horrek egite dizu pixkate bakoitza bere arloan esnatzen jutea, ez? Baina horretara iristeko ere nik uste dut aurretik bizi izan duzuna ere beharrezkoa izan dela, eta hori eskertzekoa da ere. Orduan eduki ditugun esperientziak, nik azken finean, beharrezkoak ikusten ditut orain konturatzen ari naizenaz konturatzeko, ez? Baina bai egia da, azkeneko urtean gertatu diren gauza askorekin, egin dit ikustea, leheno, ez dakit, begi honez edo, begirune bai. Begirunea zen nuen zenbait gauzekin batean erori egiten zaizkizu, eta zate duzu, dena den itxaropena daukat, guztia nolabait aldatuko den itxaropena, ez? Baina, nik uste bata bestearekin lotuta dijoala. Tristura hori konturatzen zarelako gauzak ez direla kontatu dizuten bezalakoak, baina itxaropena, beste bide bat hartuko duenaren itxaropena. Pizka negoziazio bat dago, ez? Azten zoazen enean hori errealitatea eta espektatiba erreferenten artean, ez? Komentatzen zu hori esperientziarena, nola balditzatzen gaituen. Bai. Hori, azkenean, erori egiten dira erreferenteak, eta pixkana, errealitatean pandemia ikusten dugu, gerrak, Israelen gertatzen dena, pixka elkarrizketa baten irakurtzen dizun, Afrikan gertatzen dena, etortzen dira ona, eta nola hiltzen diren milaka Mediterraneo itsasoan. Eta azkenean, ez dakigu gure esperientzarekin, goaz pixka negoziatzen, haun pixka tiritxia da, en plan, ez erotzeko, ez, pixkat? En plan, hori errealitatea enkajatzeko guregan. Gertatzen da nik uste gaur egun badagoela errealitate sartu nahi digutena buruan errealitate globalizatu bat, eta leku guztietan gai oso berdinei buruz hitz egiten ari da, eta gizartea eramaten ari dira zenbait agendan muinera, ez? Eta zenbait egi kakotxen artean sortzen ari direla edo beharrak sortzen ari direla gizartean. Eta oso dudan jartzekoa da, herri alde desberdinetan guzti honi buruz, modu berdin batean jorratzen ari direla ikustea, ez? Badira, hori, zenbait agenda, eta badirudi gobernuak eta badodela agenda horiei begira, hori aurrea eramateko, ez? Eta hasieratik esaten dizuna, bakoitza gizaki, bakoitzari garen horri garrantzia eman beharrean, agenda guzti horiek aurrea eramatearen ideiari, ez? Bai, eta hor zeharkatzen da zuen lanaren leitmotifa, ez? Esnatzea eta kontzientzia hartzea errealitateari eta testuinguruari buruz, ez da? Bai, pixka bat hori. Etxate, bertsoan bakoitzak, baditu bere momentuak zenbait gauz eta sohartzeko, gure kasuan, orain horrela sortatu da, eta horren inguruan ari gara, bai. Komentatu nahi nuen ere, olako edukisako nahuetatik aparte, diskan egoak abestia sartu duzutela, eta
kuriosa egin zait, abestia, zura nahiak sortutako abestia da, eta bueno, ez dakit beste behin entzun da nuela, hori talde bat, kanpoko familiako baten abestia sartzea diskan. Ez dakit, konta eguzu gehiago aegoak abesteari buruz. Beno, bai, nera nahia komposatutako abesti bada, aspalditik. Berak, txarke izeneko taldea zuen, eta ni askotan entsaioetan eta kontzertutan egon izan naiz beraiekin. Eta abesti hau beti honek transmititu dit energia handia eta oso gustokoa nuen abestia zan. Eta taldearekin komentatu nuenean, ensaiatzen egon ginen, eta iruditu zitzaigun oso egokia zala diskan sartzeko. Bereziki ilusio handia egiten zidan. Eta, bueno, esperientzia, zenbaite, eukidugulako azken aldian, nola, bizipen nolan berezi batzuk, eta, oso egokia iruditu zitzaidan, eta nahi asko betetzen hauen abestia da. Eta, iruditzen zaite diskaren osotasunean oso ondo enkajatzen dula. Eta berari ere asko gustatu zaio bertsioa, sakadena pozik. Aurkezpenen birari buruz. Ez dakit aurkezpen bira gustoko duzun etiketa moduan, baina, momentuz, ustut, Donostin, Bilbon eta Madrilen egon zaretela. Donostiko data aldatu behar izan dugu, ze doka aretoan joar genuen, baina ez behar estruktural batzuk ere izan dituzte bertan, eta orduan data eta aldatu behar izan da. Orduan Donostian otsailean izan bertzuena, apirilean 30ean izango da. Eta Bilbon egon ginen, oso kontzertu oso ondo gontzan, aretoa jende asko hurbildu zan eta giro oso polita. Madridetik pasa ginen eta erean oso gustora. Eta mendik aurrera Iruñan martxoaren 15ean, Baionan, Baionatik apirilean 20ean, gero Donostin 30ean eta Gasteizen maiatzak 3. Urban Rock Concept, aretoan, ez da? Bertan ongo gara, eta aurrekoetan oso giro ederra sortu zen, eta oso gertukoa, eta errepikatuko dugu bertan, bai. Nola nabaritzen duzuen publikoaren harrera? Ni azken aldian, leheno igual aretoena igualetzan hain noikoa, edo ni ez nuen horrela bizi ez, baina azken aldian iruditzen zaite aretoetan sortzen den energia oso berezia dela. Eta pilo gustatzen zaite aretoen esperientzia hori, jendearen gertutasuna sentitzen duzu, eta hor feedback bat oso polita sortzen da, eta orkezpen bira izaten denean, eta oso esperientzia niretzako oso esperientzia berazgarria, jendearengatik oso gertu sentitzen zea, eta jendea hurbildu egiten da kontzertuaren ondoren, eta gai asko ateatzen dira hor, eta oso gertuko gauza da, eta esperientzia oso polita. Bai. Lehen komentatu dugu, nola bakoitzak edo pertsonesko daukaten hori sortzeko pulsioa, baina aldi berean ulertu daiteke musika partekatu gabe? Bai. Ez dakit, duela pasain astean Intzense taldea eduki genuen hemen, Gasteizko hardcore talde bat, eta komentatzen ziguten hori, nola batzutan zuk sortutakoa partekatu nahi duzu jendearekin. Eta jende asko taldeak sortzi dituela jo nahi dutelako. Bai, esken nik uste ez dela, partekatzearena izan daiteke edo ez izan. Nik uste soilik musika egitearena edo musika jotzeak bakarrik ere horrek bete zaitzake eta hori nahikoa izan daiteke. Edozin gauzetan bezala, zuk aldatu dezakezu zuretzako, eta edo zuk aldatu dezakezu lagunentzako, edo familiarentzako, edo jende askorentzako, baina ere zuretzako bakarrik. Horretan ere
horrek ere balidu noski, por supuesto. Eta nola ikusten du Urtz prozesu hau, edo partekatzearena? Guk sortea izan dugu, ni oso eskertuta sentitu izan naiz beti, gure abestiak zenbait abesti sartu direlako zenbait pertsonen bizitzaren momentu konkretu batzuetan, ez? Eta hor barrenean sartzen dira emozioak, sartzen dira bizipenak, eta jakitea, zure abesti, zenbait abesti, pertsona batzuen bizitzan hor badaudela betirako, ez? Pues hori oso ederra da. Gu hasi ginenean taldearekin ez genuen pentsatzen ezertako, ez genekien. Guk hasi ginen musika egiten, musika gustatzen zitzaigulako, baina ez genuen inoiz pentsatu, beti ametxe egite dezu, ez da zure talde guztegoena, ostia, zango zan la hostia, estenatoki batean, eta beti ametxe egiten duzu, ez? Eta gu baina genuela, baina, ez genuen orain garaia hartara bultatuko bagina, da esaten digute, egin ditugun kontzertuak eta bizi izan ditugun esperientzia biziko genituela, eta igual ez genuke sinistuko, ez? Baina oso eskertuta sentitu izan naiz, aukera hori izan dugulako, baina gu lokalean ensaiatzen bakarrik zoriontsu ginen. Gero hori kaleratzeko eta konpartitzeko aukera izan dugu, baina lokalean bertan ensaiatu eta taldearentzako bakarrik hori ere oso aberatsgarria da, eta oso asko betetzen zaitu, bai. Eta, komentatu nahiko nuke ere, hainbeste urteko ibilbidearen ondoren, gorabehera asko ikusi izan dituzula euskal musikan, eta pixka bat, nola ikusten duzun euskal musika eszena, edo eszenak, uste dibertsitate handia daudela, edo dagoela. Bai, estilo asko jorratzen dira, musikari oso onak eta gazteak daudela iruditzen zait. Eta uste beharra handia dagoela, musikari berriek eta aukera izateko, bere musika gehiago entzuteko aukera, ez? Oso zaila, hainbeste informazio dago ere, talde berri batentzako bere musika aurrera ateratzea eta oso lan gogorra iruditzen zait, gaur egun pertsona guztie sakelean dutelako mundu guztiko musika, ez? Eta alde horretan ikusten dut talde batei aukera ematea bere lana entzutearekin edo bere kontzertu batea jutearekin, eta hori esfortzu bat egin behar dela. Talde berriak ezagutzeko eta egiten duten lana horri garrantzia emateko, ez? Aukera hori ematearena iruditzen zait oso garrantzitsua. Zentzu honetan, pasaien abenduan Durangon egon zinetenean, nola ikusi zenuten hortik mugitzen zen musika? Talde berri asko daude, eta iruditzen zait badirela oso talde interesgarriak eta gauza oso politiak egiten ari direnak. Eta honekin ere, nola bizi izan zenuten ere Durangotik zuek pasatzea? Eta gure kasuan, lehenengo aldia izan da Durangon egon garena, gure estanean. Beti Durangon egon garenean izan da, disketxe baten barnean, eta noizbait pasatzen ginen handik, eta bueltatxo bat ematen genuen. Baina aurten gure estan propioa izan dugu, eta hori politia izan dela, eta oso esperientzia ederra, jendea gerturatzen zalako, eta hori historio pilo bat, urte guzti hauetan, izan da, jende asko, urtz ezagutu dela, modu desberdin batean, leku desberdin batean, esperientzia edo adin konkretu batean, eta zer eragina izan duen taldea, zenbait jenderengan, harritu ginduen, eta izan zen zentzu horretan oso polita, bai. Piskat, musikaren, ez dakit, paretak,
apurtze dituzu, ez, como la cuarta pared, hurbiltzen zara publikoa beste modu batean, ez da? Bai, azkenean aukera polita da konektatzeko jendearekin beste modu batean, kontzertu bat izan gabe, kontzertuetan askotan sortzen dira olako aukerak, baina, bueno, han Durangoko azokan sorkuntza pilo bat kaleratzen diren, eta, bueno, baina badago ere aukera bertara hurbiltzen den jendearekin kontaktatzeko, eta bai, orain arte ez nuen hain gertutik bizi esperientzia hori, eta oso esperientzia polita izan da, bai. Pixkat, elkarrizketarekin bukatzen juteko, ja azken galderara goaz, zer itxarun desakegu urtzez, datorren edo hasi dugu 2024 garren urte honetan? Beno, azkenean, konposatzearen etapa hori niretzako izaten da oso polita, oso ederra, horren energia bereziak mugitzen dira, eta konposatu eta grabaketa eta ja materializatu ondoren, pues, oain ideia da kontzertuak ematea, gozatzea, egin dugun lan hori defendatzea, eta disfrutatzea, ni oaintxe, oain gauden adinakin, eta, gustora ez badituzu egiten gauza hauek, azkenean da gustora egiten dituzun gauzak, eta horretaz gozatzea hori da helburua, bai. Xabi, hori, urte honetan zehar, daukazuten kontzertutan daukazutela, asko gozatu, mila esker Alabedi irratira hurbiltzeagatik, eta, ja elkarrizketari bukara emateko, esnatzean. Mila esker zuei gonbidapenagatik, eta... beste urrenaren... egongo dira beste aukera batzuk, así que beste bat arte. Mila esker zuei. Hori, esnatzean.